Martxoaren 28an egin zuen Donostiako Sant Telmo Museoak 4 urteko lanen ostean, 21. mendeko filosofian txertatuko den museoa hartzen duen eraikinaren inaugurazioa. 4 urte horietan museoa zabaldu eta birgaitu eginda, eta museoaren helburuak berrantolatu ere egin dira. Orain arte ez bezala, etorkizunean, elkarrizketara eta eztabaidara irekitako diziplina anitzeko ikuspegi baten oinarrituak izango dira Sant Telmo Museoaren oinarriak. Aro berri honetan, Sant Telmo Museoak Donostiako udalak bultzatuta kultura ondarea garatzeko eragile bihurtzeko konpromisoa hartu du, eta horretarako Espainiako Kultura Ministerioaren, Eusko Jaurlaritzaren eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntza eta babesa jaso ditu. Baita lankidetza akordioak egin, Kutxarekin, EITB-rekin eta Altuna Iuria eraikuntza enpresarekin. Sant Telmo Euskal Gizartearen museoa da. Eta hemen erakusten dugu nola sortu zen Euskal Gizarte hori horre historian. Eta zer dan gaur eta zer izan nahi duen, zer izan daiteken etorkizunari begira. Honekin batera, Sant Telmo itxasten da nolabait, gaurko pentsamendu eta erreferentzi guztitan, 21. museoa izateko. Sant Telmo Museoa 1902an inauguratu zuten. Egun, Urgul mendiaren magalean eta garai baten Sant Telmoko komentu domingotarra izan zen eraikinean kokatzen da, baina aurrez izan ditu beste kokapen batzuk ere. Herritik sortua izan zen 1902 hartan, herritarren ekarpenei esker egin ahal izan baitzen lehen erakusketa, eta egun eredu horrekin jarraitzen du. Herritik sortutako museo bada, Euskal Herriko museo zaharrena, baita ere esan behar da. Eta, orain daukagun filosofia da, hainbat eta hainbat museo moderno bezala, museo partekatua dela, irekia dela, jendeari irekia, eta bere proposamenetan dago, jendea parte hartu eta beraientzako, beraien espazio bat bezala. Herritarren parte hartze hori bermatzen da tailerren, hitzaldien, ikerketen eta bestelakoen bitartez, baina bereziki ekarpenen edo donazioen bitartez. Egun ere, Sant Telmok herritarren ekarpen asko izaten baititu. Eraikinari dagokionean esan 16. mendeko komentu domingotarra zaharberritu egin dela, birgaitu eta antzinako volumenak berreskuratu. Eraikin berria berriz, harrera eta kultur espazio bilakatu da. Sant Telmo Museoak 11.000 kuadrotik gora ditu orain, Euskal Gizartearen interpretazioari eskainitako museo handiena delarik. Esan genezake 3 diala nabarmenenak, bata eraikuntza zaharra berritu, eraikuntza berreraiki eta gaina honek permititzen du 2 eraikuntzen flujoak eta artikulazioak eta ondo antolatzea. Eta eraikuntza berriak ere dauzka kultur zentro bezala funtzionatu dezake. Orduan ditu ekimen aretoak, tailerrak, kafeteria, zerbitzu desberdinak ditu. Konfluentzia horrek ematen digu museo zentro izatea, museo kultur zentro izatea. Eta hirugarren akzioa importantea da, atzeko paisaiarekin nolabait integratu egin dela fatxada berri hau ere. 3 izango lirateke. Berrikuntza, gero kultur zentroa eta paisaia. Martxoaren 28an eraikin berria inauguratu zutenetik, 80.000 pertsonek bisitatu dute dokumentazio edo kultur zentroa, 60.000 museoa. Horretarako daukagu dokumentazio zentru bat, hemen justu kultur zentru hontan, eta hortik pasatzen da jendea, liburutegi bezala ere funtzionatzen du, eta sare municipalean da osartuta. Orain da liburutegi oso espezializatua, euskal gizartean, artean, etnografian, euskal kulturan, ez? Euskal eta ez euskal, eta kanpoko kulturan oinarritua. Museoko sail guztiek museoari eta bertako bildumei buruzko ikerketa sustatzea dute helburu, hiriaren eta euskal gizartearen ondarea eta oroimena ahaztu gabe. Horretarako ikertzaileei beren lanerako beharrezko informazioa eta dokumentazioa eskaintzen dizkie. Ikerketa, museo bat ikerketari gabe ez da museoa. Kolekzioak ditun bezala, kolekzioak ematen dio zentzua museo bati, kolekzioiei zentzua eta museoari ematen dio ikerketak. Ikerketa funtseskoa da, hori gabe ez dago ezer,
Eta, ikerketarako hainbat eta hainbat erakundekin eta lanean gabiltza, linea desberdinak eta irikitzen. Esan genezak erakunde, gaur egungo pentsamendua eta lan iten duten erakundeak, eta baita arkeologiari edo lako ikerketa historikoak egiten dituztenak. Arlo guztiak jorratzen ditugu, eta hori da museonen erantzunkizuna, ez? Atzo, iragana eta gaurko bizimodua edo ikertzea. Museoaren oinarria den erakusketa iraunkorrak sail desberdinetan banatuta, diziplina anitzeko begirada eskaintzen du. Erakusketa iraunkorra komentuko eraikinean dago, naiz eta zati bat eraikin berririk garotzen den. Bisitariak ikus dezakena erakusketa iraunkorran da Euskal Gizartearen historia, jaio zenetik aurre historian, 80. hamarkada arte, 1900 da 80. hamarkada arte gutxi gora bera. Eta hor barruan ikus ditzake, zeintzuk izan dian beraien harremanak da gizartearen ikuspegia. Nola bizi izan den gizartea mendez mende. Beraien harremanak, beraien elikadurak, beraien kulturak, pentsamendua, edo lantresnak, ikus dezakegu Euskal baserria eta industrializazioa batera, ikus dezakegu karlistadak edo gerra zibila, eta jendea nola moldatzen zen historiaren zehar. Hainbat ataletan sailkatuta, historia eta erronkak batetik, espiritualtasun zeinuak bestetik, aztarnak memorian eta modernitatearen hasiera deiturikoak, euskal gizartearen eta kulturaren bilakaera erakusten digu erakusketak, historia aurretik 80ko hamarkadara arte. Horietan sorginkeria, inkisizioa, leinuak, burdingintza, tradizioa, jantziak, lantresnak, kirolak, musika, dantza eta abar aztertzen dira. Santelmoren kolekzioa dago 25.000 objetuz osatua. Objektu danetati dago, bai arkeologia, bai etnografia, bai historia, arte ederrak. Lehen, aspaldi baten Santelmon, endala 6-7 urte, Santelmon fondoiek erakusten zian disiplinak moduan, atal bakoitza bere lekuan. Gaur egun fondoiekin egin dana da Euskal Gizartearen diskurtso bat, edo narrazio bat. Orduan erakusketan zehar zuzuaz ikusten Euskal Gizartearen ibilbide hori aurre historiatik gaur eguneraino. Buelta bat eman zaio eta nola baitere museoa lotu da bazken esango genuke narratiba edo gauzak nola erakusten dien narratiba horren mugimenduan. Sartu da museo moderno bezala, beste modu bat erakusten ditu gauzak, eta batez ere saiatzen da zentzu kritikoa eta esnarazten jendearengan. Gauzak ikusiz, irakurriz, hausnarketak eta egin alizatea. Erakusketa iraunkorraz aparte, Santelmok aldi baterakoak ere eskaintzen ditu, bestelako gaiak lantzeko aukera ematen dutelarik. Erakusketa temporalak, eta horiek dira beti komplementoak. Orduan, badain izan dugu inaugulazioan, 6.000 milioi beste, oso erakusketa soziala, oso jendearen pertsonaren
pertsonaren sentimenduak eta bere bizioa gaur egun. Eta orain ekarriko dugu bat kreazioarekin gehiago lotuta dagona dala Fellini. Kreazioa eta baita ere zinemaldiarekin koinzidituz Felliniren erakusketa. Fellini zinea bakarri baizik eta Behanola zen pertsona bezala eta bere sormen desberdinak eta erakusten dira erabat. Erakusketa temporalak askatasun guztia ematen du. Zedia enfoke desberdinak eta ikerketa desberdinak eta izan diteke talde baten ikerketa bat, o pertsona batena, edo Felliniren kasuan komisio handi bat egon da eta ikerketak egiten eta oso modu desberdinak egon ditezke lan egiteko orduan. Une honetan 1500 pieza inguru daude erakusgai bilduman dituzten 25.000-tik. Erakusgai dituzten gehienak dira Santelmorenak, baina badaude Gipuzkoako beste museo batzuetako piezak ere. Santelmo museoen eskapadate bat da. Hemen ikusten da erakusketan, bisitan ari zarela, ikutzen dira gaiak oso gainetik. Horrek esan nahi du gai horiek errepresentatua daudela beste museo batzutan, eta jendeak sakontasun hori ikusi izake beste museotan. Hori da Santelmo dela eskapadeta eta lanzadera bat beste museotara. Horrek ematen digu museo desberdinen artean, gai desberdinak, gai asko, gai askorekin osatzen da eta horrek ematen dio bere benetako dimentsioa museoari. Beste museo txikiekin konpartitzea bere gaiak eta bere flujo guzti.